Egunon, ze moduz. Bueno, erabakiot gaur, azte itxen bloga, da, azte askena, bastante egun randoma, no? Azteko blog bat. Baina, eski gabian eman emozioa duta, ez dakitzi ba, osea. Neman lotan urduri, en plan, neman amesten movida batekin, rollo, pues bueno, medio proiektu bat edo, eta emozionauta esnatu naiz. Eta, gero, hartu dut berrirolo, eta nima pentsatzen, eta belarretxako hau itxen mutola, honekin ez dakize, tipo, hola, denbora guztien bueltak ematen da, tipo, nahi niban ja jaiki. Orduan nago gaur, super inspirauta eta zen bat, bloga zibia naiz. Eta horrega gaitxigare gaur hemen. Bale, kontoko dut pixkat gaur goizeko plana. Izan bia dela, lehenengo, maixa jaso eta bukatu eskari batzuk, oza, belarretxakon eskari batzuk, eta inda daukatena argazki xaketara eta igo webgunera. Eta gero, jarben izikasten, eta poco más. Bueno, ja maixa jaso dutela, jaso baino izan da despejau. Daukaten asuntu dan prest dauzkat, lijatzeko gauzak eta erakutzi dut gauza berri batzuk, porque batzuk dia unas monadas, osea, zesaten doztazue mona daita honena, osea, hau ez da gorrixa, da, bastante tonatzerakoa jertzia, no? Osea, txulesimo, pentsatzea. Eta honek be, gustatzen jat, mogollon. Ze pasatzen da gauza berriak itxotenian, esaten dut, ai ama, me encanta, nahi dut niretzat. Eta gauza asko niretzat geratzen iz, baina, klaro, ezin dut dana niretzat hartu, porque evidentemente bestela se saltzen dut, no? Pues, honek, osea, ze dau, txulada bat. New design, osea, me encanta. Diseño hau gustatzen jatzuela mogollon, osea, nikin eman alo, sin más, eta gustatzen jatzue mogollon, marroian indot eta de hecho, eskari bat indozte berde iluna eta beltzakin, diela honek, lijatzeko dauzkatela, eta gero, pues, inditxutu bai, aruak, oi, a ver, que se me enganchan. Ze dauka honek? Berrientina pixkat. Aruak, baina, klaro, ze pasatzen da, aruekin, osea, behitu, naranjak eta gorrixak edo. Estrusoriak enitzen ditut. Eta estrusoriak, garbitziak guzti izan da super zaila. Orduan batzutan geratzen dira, pues, fallituak. Pues bueno, pues es que es lo que hay. Es que es dia perfektuak. Zemaz dia eskusin da Euskal Herrixan. Bueno, espero baino gehiago luzatu jata asuntua, oso handioz dut bukatu. Daukat ja hemen lehenengo eskarixako jarbatik endoiala a juego. Eta hau, bigarrena, dala, zenik barriako batena mantzat, jai honen dako, eskerrik asko. Eta inditxut proba batzuk bat irten gat fatal, en plan, boten behar izan dut dana, eta bestia, pues, oin hemen daukat bukatzen. Eta, zuek, eski daukat, azaro bat, bastante importantia. Kontua da, nik lehen erabiltzen itxula poltzita batzuk, belartxakoen dako super politxak iristentiak, baina, klaro, da plastikoa. Eta, klaro, plastiko gehiago ez dut nahi sortu. Orduan, aparte, eskatu nitxun beste batzuk eta ez dia tamaino hortakoak hortan erabilikot. Edo gantxuentzat eta erastunentzat, baina belartxakoentzat ez porque ez dia kabitzen. Orduan, oin arte nabil erabiltzen olako poltzak. Porque aldia berrerabili. Ze pasatzen da, ja ez dauzkatela. Osa, geratzen jat, bi. Eta ez dakit nun alditxuten erosi irteetzeko ekonomikoak ez gastatzeko milionada bat, porque evidentemente ez dut hainbeste irabazten, eta ez dakitzin. Orduan, pues, bihotzuen gomendi bat. Eta nagomen ikusten kikillon bloga, eske, zuek, piat gustatzen jatu. Osa, oso, pentsatzen jat dala oso transparentia eta oso ondo. Eta, bueno, honek dia, bai, inditxuten beste belarretxako batzuk, formatu hau, osa, tipo, gustatzen jatzu pila bat, porque, a ver, gixada geratzen dela super ondo, zeibiltzen zanian, pues doiaz, hola. Hola zuek, egunon, ze moduz. Bueno, gaur da egun importante bat. Egun super importante bat, porque gaur estrenatzen da gure podcasta, Txartadia. Hau ez dut hemen dikontau, jarriko tzuet hemen, kontau gotzuet. Konta biene bana. Gaur da egun importante bat, juhu! Zuek, gaur estrenatzen da gure podcasta, Andoni Txezarreta eta nire podcasta, bili munduan eta hola zuek, podcast baten deitzen dela Zartadia.
En fin, nago excited, emozionauta. Ez dakitxela esplikau, eski ez dut prozesau, porque bakarrik grabau dugu atal bat, horrengo datorren hastian grabauko. Eta, nago, urduritxo, Batez be, jaso alditzugun kerritik egaitxik. Ez dut uste itxen dugula berba de temas muy polémicos, baina bakizu jendiak beti alda batera edo zer, edo sin lekutatik. Osa, incluso bidixotatik, no? Pero bidixoak tienes nire bizitza personala. Bueno, es que podcasta bai, orduan. Bueno, da igual, sin más, que hori. Nagola pixkat urduri por las críticas eta jendiak esan alaben gauzen gaitxik. Espero dut, dana, ondo jutia, holan cruzamos los dedos, eta hori dana. Bueno, atropella baino lehenago esan bian naiz. Es que ves guapa ikusten naiz, oh, estás maquillado ese sebe, aldatu inicia ropas bakarrik, será eso? I think, es que gorri hau, sí, gorri hau, maravilla. También, evidentemente, I love in dabe. Eta goiaz. Oli. Zuek. Qué pereza me da la vida, o sea, os tira la da. Itzen dut kirriston tiempazua. Es que increíble, perezia. Gauzak etxia bukatu ditut belartxako batzuk, pusi, nera manak honek dia que no me convencen para nada. Osa, nik uste dut imiako nebala, hau, osa, es que, fun fact, honek zurixak ilunpetan brilla betxen dau. Eta urdina da tipo transluzidua. Que kostu jaten pila bat amazetzia urdin hori. Imiako nebala tipo igual urdina naztuta pixka zurixakin, para que no sea tan pum bikolore, baina bueno, que no me convencen. Bukatu itxut beste batzuk, eta hasian nintzen ni itxen, atzo ikusi nitxun klaseko ariketak, eta telefonoa, rin, labego. Osa, nire ama. Eta ni ama, ¿qué haces? Tani, pues las ariketas. Lehenko, ¿has puesto la secadora? Sí, he puesto la secadora. Vale, te llamo por un encargo. Eta que se van a gorra. Eta ni, vale. Miedo, o sea, porque hola nintzen da miedo, en plan, ya necesita. Eta ez, pues bere klienta batek dala majisimia lomas, la pili, pues bia bela nera mainotzan belartxakoak eta restunak a juego. Pues nahi daba la berdinak. Pues nada, me tengo que poner yo ahora a amasar, bueno, la ariketa que enviot, con este trozo de blanco geratzakatena, que es que eskatu biot koloriak, es que ze kolori bio zuen. Geratzakat hau bakarrik. Pues, mazakoteago hasi beniz amasatzen. Ze politxak eratu dien honek dia eskatu doztanak, eta hau, a ver, eraztuna a conjunto. Claro, es que kamaria hortxe enfokatzen da. Eta nago ikusten Iban García. Bueno, etzaleko, zeirak, 6 o'clock, justuki. Dana etorrezatera, jertze hau dala, minua personalidad. Berrixa, bai, erosi dut, ez, erregalamin dozte. Maialen Berguiza, es la mejor, txuadakit ikusten egon gozala. Así que, super eskerrik asko, eta beretiai, spoiler, mursegoi, porque maite arruita jauri gida beretia. Ez dakita balda esan, pero bueno. Sin más, que beretian esan, eta gonja, neria de repente. Eta pila gustatzen jatera beltzot pila bat, uste dut kolorea geratzen jatela fabulosamente fabuloso. Eta, pues, hau da, gaurko outfita. Ejuteko ikustera kuadriako baten aiztian kontzertua. Xak, ikustera goiez, bergarako seminarixoan. Baina, what is this? De repente, what is this? Ez dakit ni berga. Nora doia bera kolore gabe eta jarri dut hemen, evidentemente. Pues pinza bat, porque es que pinzak dia, bebai nire personalidad dia. Baina eski koleteruak bebai, eta galdera bat. Koleteruak garbitxu itxetxu zuen. Ez que nik ez. Guarra, supongo. Bueno, hori, que goia zerosketa batzuk itxera eta kalera. Zeru hau, osa perdona, ze politxa. Erakutzen behar txana pixkat. Hemen ez dago, serigrafia hauta, eskusindako marrazkixa, taldeko bate. Aiama, me encanta hau. Eta bakoitzetik dago bat ezberdina. Aiama, pila gustatzen gat. Sudadera, kamisetan manga luzeak eta manga motzak. Gabante nahi, ezagutzen bazia, gurekin kantatzera duzietu da gabe. Tamanak itxe
Afaitxo bat, trago batekin. Igual esaten divertido. Egunon zuek, larun bata, ze moduz. Bueno, atzo perkantzeatik inean, oza, ja, ondo haukat. Baina, kontua da, a ber, han zenfokau. Te enfoques. Bueno, ez da enfokatzen. Kontua da, heldu nintzela etxera eta neukan trepako beinak. Zin baz, guntzen komunera, ez dakize, kendu una lentilla, koridan, eta jarri noan urberua. Ura berotzen, jartzeko poltza berua. Lo más, me encanta. Eta eramak zeuzkalan gata, zukaldeko maixan, bi poltza. Eta ni tipo, begiratziaren zeuan, pues gaten ura, erreinitzen, bueno, inoiz jat pasau hori, pero es que, por cotilla, simplemente por cotilla. Es que, bueno, dia, amarrak laurden gutxi izateko, niguan geratu da saioakin amarrak laurden gutxi, ez duzta erantzuten, gozaltzera juteko. Ze, amartertan gari geratuta, karnabaletako mozorruen gauzak itxeko. Orduan, bitartian, erantzutoztan bitartian, erakutzi dutzuet, atzorozinan jertzia. Shak taldekua, bigarren eskukua da, superpolitxa, me encanta. Eta kontzertu oso ondo, gero beste perkantza bat eukidotena, ontsa erakutziko zuet doz jantzita aurreko blogeko, edo indala bai, bueno, ez dakit. Praka grisak eta luzen euskanta moztu inditxut, bueno, moztu ditxut emaz, ez jaztiarren dupeta barbuak edo lentiak da ondo neurtu, por baga otra vez. Eta, bueno, jertzia da, hau, da, tipo de cuello alto, jartzen dago hemen Shak erak serigrafiauta. Saio, bai, ez nada gola. Eta hemen dauka, serio bat. Txiki hau jantzibio, gaurko outfitian. Ez dala tipo superpolitxa, rollo vintage, nos encanta, adoramos. Literal, ematen da uno jala, pijaman. Osea, ikusi, haitxun. Osea, hori bai, noia super komoda. Zondo garen, ikusi jertze berriz. Bai, oza, Kordoba oso ez nagu txiki. Hola, zuek, peli romantiko bat ikusten. Ai, eski. En fin, la vida. Hola, zuek, zepetzatzen jatzuen nere ia. Osa, berez nere ia, horrazten bot eta maten bot gauzak, rollo crema de peinado eta gauza horrek daulan. Txin-txin! Ridersak, pagau enviada. Hola zuek, egunon, igandea, juhu. Indatelo super ondo, super ondo. Jaekin egin zuzaldudot, garbitxu dut zukaldia, garbitxu ditxut pia gauz, tipo eta perrak eta hola zerela, jarri dut lavadoria, sikadoria jaso dut. Estoy on fire, oza, nago oso motibo eta bizitziak in momentu honetan. Bueno, ez egin beste, baina ondo. Oin biotizarak aldatu, eta nio txamarrak antolatu. Rollo, erabiltzen ez ditzutenak jarri aparte norbaitek nahi badau edo behar badau, pues emateko edo jartzeko binteten edo, jo que se. Eta gero probau biot, karnabaletako mozorrua osorik nire probau. Me encanta. Bueno, osorik ez porque ia ez duten bihar, baina bueno. Eta hori, estamos holan. Bueno, musika geratu ez, porque ez dela copyrightek salto bihozta, oza. Behitu, nola daukaten oia en estos instantes, da ya gauza asko jaso ditut. Bueno, basuria bota, eta goiaz, xaixoko bilerara. A ver que nos depara gaurko bileria. Es que, kristomo daukat superondo pasatzo xaixoko bileretan. Osa, evidentemente, bilerako gaixak beti ez dia politxak. Pero, me encanta jende hau. Bueno, heldu naiz bilerara. Jendia ez da heldu. Puntuales naiz heldu bez, oie, klasai, kenikon hartzen dut. Eso es, puntual el macarra en esta, he recibido por todos los... Cristo, bueno, que betados. Hola, guapo que estás. Una moderna que he venido a Nahi dozu deklare señorin batin. Nik arrenta itorpena laizterri modaren modelu. Oye, Fertzori no guada. Oye. Pulanber. Bueno, zuek, xaixoko bileria bukatu da. Juhu, aplausos. Andreas, no vi su amare mensaje. Ai, hortarako pinbiada. Ai, eta bestia da, bai, ostras. Bai, bihar gerra bi usarta dia. Eta, bueno, uste dut hemen bukatzen da. Con ese grito nos despedimos. Aldo goinda nakola. Bai, a ver. Ya. Agur zuek!
Ya gainera